heldu da. Euskal arazoak irauten du eta Europakoak eta Ameriketakoak eta Afrikan bada arazo pila bat. Ozeanian bi bakarrik bata bestea baino garrantzitsuagoa, baina garrantziak ez du garrantzirik. Orain laruak dirauen artean. Bizitza heldu da eta zure begiak ditu. Bizitza heldu da. Bizitza heldu da eta zure begiak ditu. Bizitza heldu da. Ez diezagutela jaurutik gerla kronikari, nahikoa da geure gela kronika. Ez kimikaren behin betirako potxegitearen albistea, munduko arazorik larriena zara. Fisika guztien gainetik eta metafisika guztien azpitik, bataia guztien ama eta publikoki aitortu dut guztia. Amodioa ez delako baten batek uste duenez, bi edo hiruren gauza, amodioa denon arazoa da. Amodioa ez delako baten batek uste duenez, bi edo hiruren gauza, amodioa denon arazoa gara. Bizitza heldu da eta zure begiak ditu. Bizitza heldu da. Bizitza heldu